Kaixo nire iratxo txikiok, neska mutiko politen mezu pila bat jaso ditut. Beraien gana joan, eta kondaira magikoak kontatzeko eskatuz. Ondo iruditzen alzaizue, gure magia erabili zaien gana joaten banaiz? Bai! Ara, zein ederra den dena! Berdin dio non zaudeten, hiri, herri edo baserri, ikastetxe, plaza edo liburutegi. Edo non zaudetela ere, ni eski iratxoa, zuen gana joango naiz pozez kantari, mundu osoko abenturen kontu kontari. Ipar, ego, eki zein mendebalde, iratxoak eta umetxoak beti pozaren alde. Ara, hemen zaudete! Zure herrian egotea nahi baduzu, idatzi dazu!